Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan Atarrabiara etorri gara gure herriz herri ibilbideekin segitu asmoz. Alkatearekin bisita gidatua eta bertze elkarrizketa gehiago izango ditugu gaurkoan. Eta gaurkoan Atarrabiara etorri gara, Atarrabiako egoera ekonomikoa zein den jakin nahi dugu eta horretarako nor hobekigo? Mikel, alkatea. Egunon, Mikel? Egunon. Zer moduz? Ongi, ongi. Bueno, konta iguzu pixka bat, nola den Atarrabiako egoera ekonomikoa, edo ze evoluzio izan duen azkeneko urteetan? Bueno, alde batetik udaletxeko egoera ekonomikoa, esango nuke nahiko ona dela, ez? Zorra badugu, noski, baina, beharrezkoa den zorra guretzat, ez? Azken finean, zerbait egin nahi badugu, edo inbertsioak egin nahi baditugu, edo bestelako proiektuak, noski zorraetara jo behar dugu, ez? Hala ere, esango nuke nahiko neurrikoa dela, eta azken urteko aurrekontuak eta nahiko positiboak izaten ari dira, ez? Eta gero, herriko egoera denetari dago, ez? Toki guztietan bezala, krisia pairatu duten personak badaude, eta egoera, larriak egon badaude, baina hemen aldugunarekin laguntzen saiatzen gara, eta gustatuko litzai gauke, hobeto egotea mundu guztia, eta batez ere lanpostuak sortzea eta pixka bat horietan eragitea, baina aldena egiten dugu eta horretan ari gara. Aitzongi, eta bertze alkateekin egin duten bezala eta galdetu dieten bezala, zein da herria ongi gobernatzearen trukoa? Edo badago zerbait ere trukoren bat ongi gobernatzeko? Esan aldi zuten nola egiten den, bai? Ez diatean? Bale. Ez da, nik uste dut ez dela existitzen, ez? Hori erraten dute denek, ez dela existitzen? Ez da existitzen. Nik uste dut, ongi gobernatzeak azken finean, bakoitzak eta alkate bakoitzak segurazki ere esango du, ez? Bakoitzak egiten du alduen hobekien. Hori aurretik. Nire iritziz jakin behar dugu entzuten, jakin behar dugu aholkua jasotzen, eta noren aholkuak eta noren iritzia, batez ere bi aldetatik, ez? Biztanleena, nik zerbait somatu badu da, herriko jendeak nahi du bere alkatearekin hitz egin, ideiak ditu, proposamenak ditu, pero noski, iragazki batetik pasatu behar da dena, ez? Baina entzun behar zaio herriari eta aholku horiek jaso behar ditugu, eta beste batetik oso importantea udal langileak, udal teknikariak oso importantea dira. Eta jakin behar dugu haiek entzuten, eta bere guk ulertu behar dugu oso ongi zein den gure papera hemen, ez? Gu ez gara teknikariak, gu ez gara espertoak, gu gara herriak jarri gaitu hor, pixka bat, nik esaten den bezala, botea eramateko, ez? Denon dirua, denon baliabideak kudeatzeko eta saiatu behar gara gure paperetik, behintzat, eragiten eta aldena egiten, behintzat. Eta herritarren beharrak saiatu betetzen. Bai, noski. Dena den, herritar bakoitza da mundu bat, eta bakoitza ditu baten beharrak ez dut ikusirik besteen beharrekin, ez? Baina, horregatik diot oso importantea dela ere filtro horretatik pasatu behar ditugu ideiak eta proposamena, baina, nik zerbait zuematu bat da, jendeak kriston implikazioa dauka eta dene daukate hobetzeko ideiak eta proposamenak eta kasi esango nuke egunero, baten bat etortzen zaigu, ez? Ederki, eta ze aurrekontu izaten du normalean udalak? Gure udalak aurten 8 milioi eta 8 milioi luze, 8 milioi zazpireun mila euro gutxi gora bera izan ditu, batez ere, gehiena toki guztietan bezala, gastu korrontea da, eta bai aurten inbertsiotarako tarterik izan dugu, ez? Bintzat,
izan dugu lur zoru baten salmenta, eta hortikan etorritako dirua aprobetxatuko dugu, orain ari gara, zenbait inbertsio egiteko, ez? Krisi urtetan, ez da posible izan. Ez. Eta aipatu dituzu inbertsioak? Bai, batez ere orain kirol instalazioetan. Kirol instalazioak. Bai, oso aspaldikoa dira, zaharrak, bere garaian oso ongi, oso naziren, baina ja 25 urte pasata, ja beharrak eta aldatu dira, orduan, sartu eskua hor eta inbertsio potente bat, kasi 400.000 euroko inbertsio bat egin behar dugu kirol instalazioetan, sala berriak eraiki behar dira eta espazio berriak kirola egiteko, eta horrela ere espazio zahar batzuk ere berreskuratuko ditugu bestelako ekintzak egiteko. Apostu potente bat hartu, oso proiektu importante da guretzat kirol instalazioak, publikoak egin genituen legealdi hasieran, 10 urtez esku pribatuetan egon eta gero. Bale, eta orain berriz ere... Kudeaketa guk hartu dugu, eta oso serio jarri gara, egoera irauli nahi dugu, azken urtetako kudeaketa hori aldatu nahi dugu, eta nik uste bide horretan oso importantea ere inbertsioak egitea. Orduan erraten alda proiektu nagusi bat dela kirol instalazioena? Bai, kirol instalazioen kudeaketa oso proiektu importantea da, horren ari gara ere kale argiteria aldatzen, guztiz, erabat, LED jarriko dugu argi guztietan, eta hori ere oso proiektu potentea da, azken finean 675.000 euroko inbertsioa da, estatuko laguntza izan dugu horretarako, eta ere oso proiektu importantea da, eta gero ere falta zaigu, oraindik nik uste dut aurten legealdi honetan oso protagonista izango dira inbertsioak edo nahi dugu behintzat, ez? Hori izatea, eta falta zaizkigu ere inbertsio batzuk ere oraindik gauzatu gabe daudenak, baina... Ideia hortxe? Bai. Etorkizunera begirako proiektu potente bat ere baduzu buruan? Hemen hirigintza kontuak, ez? Plaza bat guztiz aldatu nahi dugu, berri ditu nahi dugu, erdigunean dagoen plaza handi bat, erabat aldatu nahi dugu. Eta horretarako, badugu oraindik tramite luze batzuk egin behar ditugu lehenagotik, baina hori izango da nik uste dut urrengoa. Eta gero beste proiektu batzuk ere, dependentzia arloko zentro bat, edo gero inguru giro arloarekin eta beste proiektu bat ere garatu nahi dugu. Igual oso potentea bezala, esango nuke hirigintzako inbertsioak oso importanteak izaten ari dira. Zu hemengo zara, Atarrabiakoa? Bai. Zer falta du zure herriak? Zer falta du herriak? Falta baldin baduzu, bai, noski? Egia esan nik uste azken urteetan eta, gure herria nahiko ongi, ez dakit, hornitua dago. Ez dakit, denetari daukago, duela 5 urte, kasi 6 urte kulturetxea berria, hori inauguratu genuen, badugu kriston auditoria eta sala pilo bat, eta nik uste dut Atarrabiak duen biziarako beharrezkoa zen espazioa badugu, eta hor karentzia edo gabezi importante bat nolabait estali genuen, ez? Eta orain nik uste falta zitzaigula kiroletan, kirol instalazio berri eta on batzuk, eta inguruko instalazioak ikusita gurea pizka bat zarkitua gelditu zen. Bai, hala da. Eta bestela nik esango nuke, ez dakit, seguro zerbait baten batek esango du, ez? Esatik ez dugu, ez dakit zer, baina nik uste oinarrizkoena oso ongi ornito daukagula, gero badugu, ez dakit, herri giroa badago? Bai, kristona, bai. Orduan zuretzako ez dago? Bai, eta herri giro hori
mantentzeko, eta badugu ere udala oso implikatua dago, ordean ez oso adierazgarria izaten da, beti ondoko udalerri askok eskatzen digute, jotzen dute guregana eskatzeko materialak eta gauzak, eta herri bazkariak, eta zaki zer, egiten diren bakoitzean, ez dute materialik, ez mailak, aulkiak, estenatokiak, karpak, ez zer, denetarik, eta gu hori guztia denetari badugu, asko inbertitu udaletxe honek horretan, eta horrela ere badugu aukera herri mugimenduari edo herri mugimenduarekin lan egiteko, eta bai. Bizitasun hori nik uste dut ere altxor bada gurean, eta hori mantentzea importantea da. Orduan zu gustura eta rabian. Ni pozik, bai. Ni herri girotik nator, herri mugimendutik nator, ni beti egon naiz oso elkarte pila batetan sartuta, mugimendu pila batetan sartuta, beraz, bai, ni oso pozik, bai. Eta gainera, pasan justo aurreko igandean, izan genuen Atarrabioko eguna, eta Atarrabioko eguna, azken ez dela eguna, dira, egunak, azken geroz eta egun gehiago dira, eta, oso, kriston giroa, oso, ezakit, festa polita, elkarte pila bat, ateratzen dira berea egitera, eta oso elkarpuntu, oso polita, eta hor, dena elkarte batek kudeatzen du, etxe beltzak, eta oso lan izugarria egiten du, horretan, bai. Eta hori bukatu, eta Euskaldunon astea gaur bertan hasten da. Gaur bertan hasten da? Gaur, Karrikaluze elkarteak antolatzen duen Euskaldunon astea, dira, euskarazko zenbait ekintza, eta oso, beti batetik atera eta bestean sartu. Bai, oso giro polita sortzen da, bai, guztietan. Eta denei alkate guztiei galdetu duten berdina, agintaldi bukaeran nola utzi nahiko zenuke herria? Utzi nahiko nuke, herria, beti esaten dugu ez, hartu nuena baino beto, ez? Baina, nire gustatuko litzateke, zenbait gauza batez ere, agintaldi hasieran esan genuena betetzea, ez? Hori da importantea, eta guk esan genuen, nahi genuela, esan dizkizun proiektu horietan sakondu nahi genuela, eta nahiko nuke kirol zerbitzu martxan ustea, kirol zerbitzu publikoa eta instalazio duinekin eta ustea, eta gero ere, ez dakit, utziko nuke gustatuko litzaidake arrastua ustea izango da, ikustean saiatu garela eta egin ahal genuen guztia egin dugula. Eta hori ere, guk ere sentsazio horrekin geratzea. Batez ere, gero ez bakarrik zer nola ikusten duen jendeak, ze beti egongo batzuentzat oso ongi egingo beste batzuentzat oso gaizki, baina batez ere nire buruarekin konforme geratuko nintzateke, baldin eta esan dudan guztia edo gehiena betetzen badut, ez. Ederki, Mikel, baliste hobizten da dena. Eskerrik asko tartetxo hau eskaintza batik guri. Bai, zuei etortzeagatik onera. Eta segi beti bezain ongi. Bai, mi esker, baitez ere. Agur. Eta herri Atarrabiatik paseoan sartu gara Menditxuri tabernan, eta hementxen ere onduan dago Jon, Menditxuri tabernako nagusia, eta berari eginen izkigu galdera batzuk. Jepa, Jon? Guardian. Zer moduz? Ondo. Konta ikuzu, noiztikan zaude Menditxuri tabernan? Familia 25 urte, daramagu lan egiten taberna honetan, eta hori. 25 urte. Bai. Zer nolako evoluzioa eman du azken 25 urte hauetan? Pentsatzen dut, hasierak izan zela pixka da zailak eta... Bai, hasieratik nire aitak eta ama lan asko dizuten, eta hori, kliente fijoak eta hori geratu ziren, eta sorte honekin gordetu dugu kliente horiek bestela. Bai, ondo. Pentsatzen dut izan krisi garaio horietan izan dira zaila, ez? Mantentzea pixka bat... Bai, zaila da, eta gauz berriak egin behar dituzu, kontzertuak egiten dugu, bai, hamburguesak eta plater kombinatuak ere bai, tortilla patata ere, 10-etakoa hartzeko, eta oso ondo, bai, moldatu gara... Claro. Ze uste duzu, adibidez, gaur egun herri asko eta asko, horien ondoan sortzen dire komertzio handiak, horrek eragina du? Azkenean ez, jendea igual
etortzen da pintxo hartzeko, kasera delako, ez da etxeko taberna da, orduan sukaldea, bai, familiarra, orduan beste gauza bat bilatzen dute, ez dute zentro komertzialeri igual asko joaten edo egun batean edo baina hemen potea eta hori respetatzen dute. Respetatzen dute eta egiten da. Esan duzu kontzertuak egiten dituzuela, ze gehiago gauza eskaintzen ditu Menditxuri tabernak? Janaria, fritoak, hemen bermutean asteburutan fritoak egiten dugu, piperra, arrautz piperra berria egin dugu, Pablito izena daukala, eta bai, azkenean gauz berriak egin behar dituzu, sukaldean eta barran, bai, eta oso animatua. Atarrabian bizitzera? Bai. Zer moduzkoa da Atarrabia bizitzeko? Oso ondo, oso gustora dago, oso jendea da herri bat, ez da hirian bizitzean bezala, eta oso ondo. Aldatuko zenuke zerbait? Nik ez ni oso posina bat Atarrabian, eta bai, 3 ume ditut eta denak ikasten dute bai eskolan, institutoan, bai, eta oso ondo, aurre hizkuntzan ere izan dira, eta oso posik hemen Atarrabian. Eta azkeneko galdera, ze helburu duzu etorkizun hurbilera begira tabernarekin? Egin lan gaur bezala, lan da lan, gauz berriak egin, maiatxan ere pintxoaren astean egiten da, pintxo berriak egin, eta beti dago motivazio bat gauz berriak egiteko, eta bai. Oso ongi. Ez zaitut denbora gehiago kenduko Jon, jarraitu lanean, mila esker tartetxo eskaintzagatik. Zuei etortxeagatik. Eta hurrengor arte. Bale, oso ondo, mila esker. Eta Atarrabian oso garrantzitsua den Etxebeltza elkarteko kide batekin gaude hemen, Saioa Jaime, Jefa Saioa, zer moduz? Ongi. Ongi? Bai. Konta iguzu pixka bat, nolatan sortu zen Etxebeltza elkartea? Etxebeltza elkartea frankismo garaian jaio zen elkarte bat da, eta bere helburu nagusia izan zen Atarrabia euskaldunago bat sortzea eta euskal kultura bultzatzea, gehien bat. Hori izan ziren bere oinarriak, ez? Eta, bere estatutoetan eta bere oinarrian gizarte hobeago bat sortzea izango litzateke, ez, helburu. Eta pentsatzen dut, hasi zinetenetik onat gauzak haunitz aldatu izanen direla elkartean bertan, ez? Eta egoera, gizartearen egoera bera. Ni ez nintzen ez, elkartea sortu zen urtean, ez nintzen jaioa ere ez, baina hasieran elkartea kale nagusiko lokal batean zegoen, eta gaur egun Atarrabia kalean kokatzen da. Batetik, ez, tokia askoz ere txikiagoa zen, orain badugu 200 metroko bajera bat, toki potentea, eta hasieran oso bazkide gutxi ziren, 30 inguru, eta egun 180 edo 200 inguru bagara, ez? Bestetik ere, dinamikaren aldetik, gaur egun daukagun dinamika kulturala, elkarteak egiten duen eskaintza, eta askoz ere zabalagoa da, urte horietan ematen zena baino, ez? Hasieran olentzero antolatzen eta
ilauteriak antolatzen hasi zen elkartea, eta gaur egun zabaldu eginda programazioa eta urteko jarduera askoz ere garatuagoa da. Aipatu dituzu Olentzeroten jauteriak, horrez gain pentsatzen dut bertze ekitaldiak antolatzen dituzuela, ez? Konta iguzu ze ekitaldiak antolatzen dituzuen urtean zehar? Olentzero eta jauterietaz aparte, antolatzen dugu ere Atarrabiako eguna. Horiek guztiak herriko eragile pila batekin elkarlanean eta udaletxearekin ere elkarlanean. Eta bestela, gero egiten ditugu jarduera internoagoak edo txikiagoak direnak. Batetik badugu bazkide eguna, bestetik badugu mus txapelketa, antolatzen dugu ere pilota gozua txapelketa bat, eta azkeneko urteetan egin dugu dinamika bat ostiralak elkarteak deitu duguna, hilabete ezberdinetan ostiral bat jarduera ezberdinak egiten ditugu. Antzerkia, edo bertso afaria, edo monologo bat, ardokata, gauza ezberdinak. Pentsatzen dut hau dela antolatzeko lan handitze egin behar dela, ez? Bai, egia esan, eskertzekoa da, ez, elkarteko bazkideek lanarekiko eta herriaren alde egiten dutuen jarduera, ze azken finean dena lan bolondresa bada, eta hortan oinarritzen gara elkartean, jarduera guzti hauek aurrera atera izateko. Orduan, guk antolatzen gara urtean badugu txanda bat egiteko bete beharra, ez? Bazkide bezala, eta txandak izan daitezke anitzak. Atarrabiako egunean, edo Olentzero egunean, edo festetan ere irekitzen dugun barran, eta orduan, hori da bazkide bakoitzak egiten duen ekarpena elkarteari eta herriari nola ez. Etxebeltza elkarteak, ze suposatzen du herriantzat? Nik uste asko suposatu izan diola Etxebeltzak Atarrabiari. Dagoen dinamika kulturalaren muina dela esango nukenik. Azken finean, programazio kulturalak ez zeuden momentuan Etxebeltzak izan zuen papera intzindari bat, ez? Eta hor, jarduera kultural, euskararekin lotuak, ez, bultzatu zituen herri hontan. Orduan, nik esango nuke, Etxebeltzarik gabe, Atarrabiako kultur panorama eta herri dinamika ez dela berdina izanen, ez? Herri bizia daukagu, eragile kultural asko daude herri hontan, baino eragile horren oinarria ez, askotan Etxebeltza bera izan da, ez? Esan dezakegu, adibidez, Zanpantzar taldearen oinarria, edo dantza taldearen oinarria, ez, azkenean izan da laguntzaile eta horien bide lagun, ez? Helburu nagusiak? Gure estatutoetan, helburu nagusiak jendarte euskaldun, sozialista, eta independientea daukagu, ez? Orduan, horiek dira pixkat filosofikoak, ez? Gero, txikira ekartzen, azken finean, Atarrabia hobeago bat sortza izango litzateke helburu nagusiena, ez? Eta, hortan gure urrats edo gure ekarpen txikia jartzen saiatzen gara, eta hortan ematen dugu gure dinamika. Gero egia da, elkarte gastronomikoaren papera ere jokatzen duela, hor afariak, bazkariak, tragoak hartzen ditugula, baina badauka ez, beste parte zabal hori ez, euskal kultura bultzatzearena, kirola bultzatzearena, eta Atarrabia biziago bat egitearen helburua, ez. Bertakoa zara, Atarrabiakoa zara? Bai. Aldatuko zenuke zerbait? Aldatu baino, egia da azkeneko urteetan, ez da Atarrabia bakarrik, baino nik esango nuke
mundu mailako dinamika bat izan dela, ez? Gero eta gizarte individualizatuago bat egiten ari garela, ez? Gero eta bakoitza bere gauzetan, eta nik aldatuko nukena izango zen hori, ez? Lan kolektibo gauzatzeko prestutasun gehiago izatea, eta gaur egun udaletxeak badu, ez? Bide hortan, auzolanean gauzak egiteko borondatea, baina jendartea atzera egin du pixka bat, ez? Zentzu hortan, orduan, nik hori aldatuko nuke pixka bat, hori prestutasun gehiago, atarrabia guztien artean, hobeagoa egitea. Saioa hausi izan da dena, eskerrik asko tartetxo eskaintzagatik guri, eta, suerte, elkarteakin. Bale, agur. Gero arte. Agur. Eta Mikelekin elkarrezketa txiki bat egin dugu udaletxean bertan, eta bera usartu da orain bere herria erakustera. Eta lehenbiziko puntua hementxe, plazan. Kontatu pixko bat. Herriko plazan gaude. Herriko plazan. Bai, hau da gure herriko erdigunea eta gure herriko bihotza bezala, ez? Hemen herri honetan egiten diren gauza guztiak, hemen egiten dira gehienak, eta bueno, ez dakit toki berezia guretzat, ez? Gero, hemen orain goiza da, eskolan hasi dira, eta ja nahiko lasai dago hau, baina, bueno, hau seguru arratsaldean egongo da jendez beteta. Jendez betea, bai. Bai, eta oso topaleku polita izaten da. Bestak ere pentsatzen dut hemen egingo direla, eh? Bai, hemen egiten da guztia. Gainera, hemen hau da erdigunea, hemen daude, feria guztia, eta eszenatokia, eta dantzaldia, eta txoznak, eta dena elkartzen da hemen. Eta topalekua hau da, eta oso, ez dakit, toki berezia guretzat. Agian ez da izango herriko plazari politena, baina gurea da eta oso estimatu dugu. Igual ez da politena, baina zurentzako da egitz berezia gauza pilo bat izan delako. Bai, hemen ere, gure karpa hemen dago, hemen espazio estalia daukagu, eta hemen urtean zoran zehar hemen egoten gara, eta hemen elkartzen da jende asko, eta oso toki polita, bai, atsegina. Eta orain nora ekarri gatzuzu? Orain gaude Ultzame ibaiaren gainean, ez zen ere gaude orain. Hemen da Iruñerriko ibai parkearen zatitxo bat, da. Eta hemen, guretzat oso toki berezia, orain parkea da, orain oso toki atsegina, paseatzeko eta ibiltzeko, naturgune bat da, gure ibai ingurua, eta, ez dakit guretzat oso importantea era toki espazio hau, ez? Garrantzia handia hartu du ibaia, batez ere azken urteetan eman dizkigun arazoengatik. Bai, hor hango partean elkartzen dira Ultzama eta Arga ibaiak, hemen elkartzen dira, Tarrabian, eta oso emari handikoa dira biak, eta gainezka datozenean, kristonu bodeak izan ditugu, eta arazoak ditugu orain saiatzen ari gara, modu batez edo bestez, konpontzen dugun, edo, azken finean, estrategia da espazio gehiago eman behar diogu ibaiari. Kendu dioguna berreskuratu behar du ibaiak, bestela noizean behin arazoak ematen ditu. Ez eta orain
oso atseginek ez dagoen, ez? Espazioa bai oso polita eta ibilbide honek, paseo honek, hemen ikusten dugun paseo honek eramaten du beste... Bai, herrietara eta, bai, bueno, hemendikan hango, bueno, Ultzamai baiatik gora, Ezkabarte baiaran sartzen da, Sorauren herriraino, iristen da. Eta gero beste inguru horretatik, Burlata alde batetik eta Iruñeruntz, eta beste alde batetik Uarte eta Esteribarren sartzen da. Bai, oso toki polita, kirola egiteko, paseatzeko, bai. Eta oso erabilia gainera. Bai ez? Bai. Ederki. Eta Erreka bazterretik segitu dugu gure ibilbidea, eta orain, non gelditu gara? Bueno, gelditu gara Atarrabiako pilategian. Hau da, Erdi Aroko eraikin bat, eta hemen ehunak eta egiten ziren, horregatik, honengatik deitzen gaituzte Atarrabiakoei traperoak. Bai, nonbait, trapo fabrika bat genuelako, ez? Erdi Aroan. Eta, bueno, hemen oso toki bereziaz, da herriaren sarrera, iparraldetik, ibaiak sortzen duen hor ate natural horretatik. Eta, bueno, espazio hau, historikoa da, hor gaina barruan, pilategiaren barruan oso interesgarria makinaria guztia, jatorrizko makinaria mantentzen da, zaharberritu zuten, eta, bueno, oso ikusgarria da. Usteko nola, bueno, garai batean ere, Atarrabiarrak industriarako gogoa omen zuten eta egin zuten lehenbiziko lantegi hau, ez? Eta okerrez banago ere, hemen bazegon bertze... Bai. Bueno, berez, Ibaiertze osoa, bai, fabrikazueteta zegoen, hemen 19. mendeko fabrika bat zegoen, handia, honena izenekoa. Eta, bueno, poliki joan dira, ez dute itxi, jarraitzen dute beste produkzioa beste toki batean. Eta ja hemendik, alde egin zuten eta ja etxeak da orain betetzen dute lehengo garai bateko industrien espazioa, ez? Baina Atarrabia oso industriala izan da, historikoki, bai. Eta hurrengo puntua eta azkenko puntua, Kale Nagusia, ez? Bai, Kale Nagusia, bai. Bueno, hementxe ikusten duzuenez, Kale Nagusi hau da herriko kalerik zarrena, eta hemen biltzen dira, geratzen diren eraikinik zarrenak ere hemen daude, adibidez hemen inguruan daukagun, hemen ondoan daukagun etxe hau, bada izugoratzen den. Orain, hemen ikusten da armarriak eta harria eta ikusten da garai bateko estrukturak, eta gero hemen, berezia ere Santiago bidea delako, hemen egunero erromesa pasatzen dira, bisitari asko ditugu, behintzat pasada bada ere, eta hemen ikusten dituzuenez, egunero ditugu erromesak eta beste alako paseanteak eta gauzaiek baditugu hemendik. Eta, kale berezia, hemen jatorrizko Atarrabiarrak betikoak, hemen sortua dira gehienak. Eta hori, eta hemen daukagu ere, gero ere kontrastea egiten kulturetxe berria, hemen espazio itzelau, herritarrentzat oso importantea dena, eta asko erabiltzen duguna.
Ederki, Mikel? Ederki. Pues eskerrik asko, Bueno, bisitatxo honengatik. Vale, zuei bisita egiteagatik eta espero Eta erran duzu bestak... denen guztekoa izatea tarrabia eta Bai. nahi duzuenean, pues, gonbidatu zaudete etortzera. Bai, erran duzu bestak urrian izango direla. Urrian izango dira, urriaren Bueno. aste horretan. A ber, igual animatuko gara. Noizbait, nahi baduze, gonbidatu zaudete. Ba, mila esker, begitan. Bueno, Egonen gara. Bai, hor. Eta hauxe izan da dena gaurko Zatarrabian, berriz elkar ikusiko dugu bertze herri batean. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.